Kaixo, gu Xabier, Asier eta Markel gara eta gaur petxuginiseko errezeta egingo du. Petxuginis egiteko oilaskoa rizketozko pakete bat, bi arrautz, ogia arraspatua eta mostaza behar ditugu. Petxuginis egiteko behar dugu silikonezko pintxa bat, pintxel bat, bi laban, artazik bat, zurezko taula bat, plastiko boltsa eta rodillo bat eta air fryer. Lehenengo pausuak! Pausua egiteko oilaskoren tirak poltsetik kendu behar dugu. Lehenengo pausua egiteko oilaskoko petxuga bat hartu behar dugu eta tirak egin. Adibidez, hau ondo dago. Eta prozesu hau petxuga guztiekin egingo dugu. Hona hemen gure oilasko petxugak ja moztuta. Eta, mesedez, birziklatu. Garen pausua! Orain, arrautsak apurtu eta erabiatu beharko dugu. Garen pausua! Orain rizketoz hartzen ditugu eta boltsan sartzen ditugu. Rodilloekin apurtzen ditugu. Hauts bezala geratu behar da. Garen pausua! Laugarren pausua egin baino lehen gure laguna air fryer piztu behar dugu preberotzeko. Laugarren pausua egiteko ogin arraspatua plater batera botako behar dugu. Bosgarren pausua! Ogia arraspatutik pasatzen dugu. Gero, arrautzetik pasatzen dugu eta azkenik rizketoetatik enbadurnatzen ditu. Lagunekin egiten baduzu, hobeto geratzen dira. Orain, petxuginietara olio pizkatxo bat botako dugu. Eta 180 gradutara jartzen ditugu. Eta hemen dauzkagu petxuginiak. Eta mostaza jarri dugu hemen akonpainatzeko.